Kaixo, kaixo, nere super txiki maiteak, zer modu zaudete? Ongi ziur nago superbotereak. Azten eta azten entrenatzen ari zaretela. Gaurkoan desioak betetzeko 7 pauso erraz azalduko dizuet. Bai, edonork egin dezake. Eta ez da barita magikorik behar. Prest zaude? Seguro baietz. Aurrera super txikiak. Supertxikien 2. liburuan 10. atalean gure superheroiek buruan sartu zaie amonaren bizkotxoa nahi dutela. Faltan botatzen dute errez eta goxoez disfrutatzea. Pantailaz pantaila dabiltzalako frogak pasatuz eta etxetik kanpo. Beraiek 7 pauso hauek aplikatzen dute eta amonaren bizkotxoa lortzen dute ezer izan gabe printzipioz. Geratu nirekin eta ikusiko dituzu zeintzu diren 7 pausoak. Ados? Agian badakizkizu, baina goazen zehaztea. Lehenengoa, zer nahi duzun jakitea. Beti esaten dugun bezala, ezta? Gure supertxikiek zer nahi dute? Amonaren bizkotxoa. Bale? 2. pausoa. Nahi duzun hori zehaztasun osoz eskatzea. Beraz, zer egiten dute gure supertxikiek? Osagai guztiak zerrendatu eta eskatzen dituzte. Hau da, 3 arrautzak, olioa, jogurta, azukrea, irina, kutsara bat, labea, bai, hori guztia eskatzen dute. 3. pausoa. Gogoratu beti desioa egia balitz bezala sentitu behar duzula. Jada, hemen, amonaren bizkotxoa jada dastatzen ariko bazina bezala sentitzea. Hau da, usaina, zaporea, ukimena, zer dago, suabia, biguina, bai, sentitu behar duzu, jada, ahoan eukiko bazenu bezala. 4. pausoa, konfiantza izan, fedea eduki beteko dela zure desioa. Hau da, batzutan bidean agian nekatu egingo zea. Eta esango duzu, joli, hau ez da betetzen, baina gogoratu desio guztiek bere denbora behar dutela. Adibidez, haurtxo bat jaiotzeko, 9 hilabete behar dira normalean batzuk lehenago jaiotzen dira, baina gutxi gorara ezin da asko aldatu. Bere prozesua itxaron behar da. Oso garrantzitsua, bidean disfrutatu, ez urduritu, pazientzia izan, gogoratu jada beteta edukiko bazenute bezala bizitzea. Gure supertxikiai ere Mariari luz egiten zaio ez ditulako pistak topatzen. Baino, lasterra salduko da pistaren bat. 6. pausoa. Bizitzak edo unibertsoak bidean seinaleak jarriko dizkizu eta adi egon behartzea. Zu zaudelako hor bizkotxoa, eta adi egon behar dezu ze pista edo seinale jartzen ditun unibertsoak. Gure supertxikien atalean, ze pasatzen zaie? Arrautza eta kutsara lortzeko
zer topatzen dute bidean? Aisialdiko talde bat. Jolas tradizionalak egiten ari direla. Arrautza eramaten, ahoan, orduan, jada badituzte bi osagai. Ondoren bidetik eztia topatzen dute, azukrearen antzekoa gainera osasuntsuagoa. Mariak ere baditu koko batzuk motxilan, hortikan olioa atera daitekela. Eta azkenik nola lortzen duten labea? Dana kontatzen ari naiz, baina laguntzeko. Eskola batean topatzen dituzte gainontzeko osagaiak, eskoletan zer dago? Jangela, ezta? Hori aprobetxatzen dute. Ez geak eskatu behar nola betetzen den desioa. Guk eskatu behar dugu, ez geak eskatu behar nola emango den, bale? 7. desioa eta azkena. Osagai guzti horiekin ekintza egin behar da. Bestela horrela eserita ez da ezer pasako. Sofan egonda ez da ezer pasako, naiz eta irudikatu, ekintza behar da. Beraz, osagai guztiekin lanera eta bizkotxoa sortzera. Honekin batera eskerrak eman eta gozatu bizkotxoaz. Ze iruditu zaizkizu 7 pausoak? Ausartuko zea zure desiotako bat 7 pauso hauetan zehazten? Kriston boterea da hori, Erakutsiko diazu? Bai? Oso gustora irakurriko ditut, eta oso pozik geratuko naiz, hemen behan elkar banatzen badiazu desio bat 7 pausoekin. Ados? Eta beti, aurrera supertxikiak!